Egunon guztioi eta ongitorriak izan zaitezte Kirol Eskolako webinar honetara. Gaurko egunean gurekin daukagu Raúl Sánchez, Arrobia ikastetxeko irakaslea, eta nola entrenatu indarran erabekin solasean ibiliko gara. Egunon Raúl, lehenik eta behin, ongietorria Kirol Eskolara. Pues egunon edo kaixo guztioi, eta eskerrik asko Jon, aukera emateagatik, eta batez ere hori Kirol Eskolari eskerrak eman nahi dizkiot, hori aukera emateagatik gure tresna digital azaldu ahal izateko. Bueno, pues gure itxaldia 30 minutukoa izango da. Ni egia esan, egin nahi dudana da oso praktikoa izatea. Orduan, momentu honetan egingo duguna izango da azaltzea nola funtzionatzen duen guk sortutako tresna digitala, eta lehenengo eta behin eskerrak eman nahi dizkiogu hemendik, Arrobiatik bebai, Eusko Jaurlaritzari. Printzipioz, haiek badaukate diru laguntza euskeraz dagoen materiala sortzeko, eta diru laguntza horri esker tresna digital hau sortu dugu. Orduan, ikusten duzuenez, tresna digital hau sortu dugu jakiteko nola entrenatu indarra nerabekin. 12 urtetatik gorakoentzat, batez ere. Esan dudana, lehen izan da tresna hau diru laguntza bati esker sortu dugula, eta egia esan doako tresna bat da. Orduan, suposatzen dut Kirol Eskolatik edo gure web orrialdetik, osea, Arrobia web orrialdetik, daukazue eskura esteka tresna digital hau erabili ahal izateko. Beitu, hemendik, ez dakit ikusten ari zaretenez pantalla, baina hemendik, sakatzen badaukazue hemengo borobiltxo honetan, ikusiko duzuenez, hainbat esteka daudela infografia honetan. Eta orduan, alde batetik, izango ditugu nerabeek betetzeko galdetegiak. Honako 3 hauek. Pentsatu tresna dela kiroleko begiralei, begiralentzat. Osea, dago zuzenduta kirol begiralei. Baina, hemendik, zuek izango dituzuen baliabideak, erabiliko dituzue nerabekin. Orduan, esteka batzuk partekatu beharko dituzue nerabekin edo zure kirolariekin. Orduan, zein tresnak izango dira nerabeentzat? Hemengo 3 hauek. Hasierako balorazioa, entrenamenduaren jarraipena eta ohitura osasungarriak. Eta beste aldetik, egongo dira hemendik, beste 3 baliabide, eta izango dira entrenatzaileentzat. Alde batetik indar ariketak nola sailkatu eta zeintzuk izan aldiren zuek erabil ditzakezuenak, eta beste aldetik nola antolatu, zein metodologia nola antolatu indar entrenamenduak, eta azkenik, nerabeek edo kirolariek betetzen dituzten galdetegien emaitzak hemendik izango duzu aukera ikusteko. Orduan, hasiko gara pixka bat helburuekin, tresna hau zertarako sortu dugu, alde batetik kirolariak ahalduntzeko, horrek esan nahi du kirolariek haien entrenamenduen prozesuan parte aktiboa hartzeko, eta haiek egiten duten guztia erregistratzeko. Horretarako sortu dugu tresna, eta beste aldetik bebai, kirolariek entrenamendutik kanpo ohitura osasungarriak izateko, batez ere aholkuak emateko, haiek jakin dezaten zein ohitura osasuntsu jarraitu beharko duten. Kaixo, mikrofona piztuta daukazue. Eta gero beste aldetik,
daukagu bigarren helburu bat, bale? Eta izango litzateke kirolariei buruz informazioa biltzea. Osea, zuek pentsatu beharko duzue, entrenamendu hauetan, jakin beharko dugula alde batetik zein motivazioa daukaten gure kirolariek, beste aldetik jakin beharko dugu bebai, zein ohiturak jarraitzen duten, eta azkenik erregistro bat eraman beharko dugu jakiteko saio bakoitzean egindakoa. Orduan, badaukagu helburu bat kirolariekin, eta gero badago beste helburu bat entrenatzaileentzat, bale? Eta kasu honetan izango litzateke tresna teknologiko edo digital honen bidez, gure helburua izango da nerabentzako indar entrenamenduak jakitea nola antolatu, bale? Eta beste aldetik, edukitzea beti informazioa feedback eman alizateko kirolariei, bale? Kontrol bat eramatea gure entrenamenduekin. Bale, hasiko gara ikusten zenbat baliabide dauden tresna digital honetan. Beitu, klikatzen badugu hemen, ikusiko dugu alde batetik zein izango den guk erabiliko dugun galdetegia batez ere hasierako balorazioa egiteko. Osea, zuek pentsatu, sortu genuenean, tresna hau sortu genuenean, gure asmoa zen ematea baliabide bat kirol begirale bati orain arte indarra entrenatzen ez duena. Orduan, horrek zer esan nahi du? Momentu honetan, nik ez dakit, adibidez, demagun taekwondoko begiralea naizela. Eta ni daukat nire taekwondoko saioak, eta momentu batean konturatu naiz, eta horretan ez naiz hartuko, baina zuek gehienok begiraleak zaretenoz jakingo duzue zein abantaiak daude indarra entrenatxagatik. Adibidez, artikulazioak egonkorrago egongo dira, beste aldetik lesioak ekiditzeko edo aurre ikusteko aukera gehiago, beste aldetik autoestima eta kognitiboki laguntzeko gure kirolariei abantaia eta evidentzia zientifiko asko daude, eta gero errendimenduaren aldetik badakigu pertsona zenbat eta indartsuago egon, gero transferentzia egiteko eta keinu teknikoetan abantaia pilo bat daudela. Baina nik ez nahi sartu horretan, eta egin nahi dudana da azaltzean nola inplantatu saio berri bat gure entrenamenduetan. Nik taekwondoko begiralea naiz, eta orain sortu nahi dut ordubeteko saio bat indarra entrenatzeko. Nola egin dezaket? Lehenengo pausoa izango da, galdetegi bat sortzea, nire kirolariei bideratuta jakiteko zeintzu diren haien ezaugarriak, eta beste aldetik, zein den bere motivazioa indarra entrenatzeko. Momentu batean, ni pentsatu nuen, hau, egin alda gimnasio batean, baina konturatzen bazarete, gimnasio batean momentu honetan gutxienezko adina gimnasio batera joan lan izateko normalean 14-15 urte dira. Eta zergatik, nik uste dut, alde batetik ez dakigulako nola antolatu entrenamendua behar bada gazte horientzat, eta beste aldetik, gimnasioetan bebai, zuek pentsatu, normalean egon beharko gara gazte horien gainean ziurtatzeko ez dagoela arriskurik, eta hori ez direla lesionatzen gure kirolariak. Orduan, zergatik ez dugu guk gure proposamena egiten gure kirolean? Horretarako da gure webinarra. Hasierako galdetegia hemen daukazue,
proposamen bat. Klikatzen badugu, ikusiko dugu galdetegia. Alde batetik dago normalean hori data, hori finkatzeko noiz egin zen, eta gero lehenengo gauza izango da ipintza zein klubetan entrenatzen duzue. Zergatik, zein klubetan, edo zein zentrotan, edo zein ikastetxetan, hori oso garrantzitsua izango da, gero informazioa jasotzeko ikusiko duzue, aplikazio edo tresna digital honetan sartuko zaretela pertsona asko, edo kirolari asko, eta gero sailkatzeko nortzuk diren zuen kirolariak, ezinezkoa izango da, ez badaukagu hitz gako bat, ezta? Eta kasu honetan izango da kluba, bale? Gero, kirolari bakoitzak ipiniko du bere izen abizenak, nongoak diren, zein adina, eta gero zein kirol praktikatzen duten. Hemen daude adibideak, beste kirol bat praktikatzen badute, hemen aukera daukate beste batzuk ipintzeko eta hemen klikatzeko. Edo praktikatzen badute bat baino gehiago, aukera dago aukeratzeko batzuk. Bat baino gehiago. Eta gero beste aldetik, hemen daukagu haiek entrenatzen badute, edo hasten badira entrenatzen indarra, porque hori izan daiteke bebai aukera, saio berri bat, edo entrenamendu berri bat sartzeko zuen klubetan. Orduan behar bada, nik ez dute zer esaten, baina behar bada momentu batean erabakitzen duzue prezio bat jartzea, saio horretara, eta bebai, komeni zaigu jakitea, pertsona erabakitzen badu saio horretara joatea, zergatik egingo duen. Zein da bere lehenengo motivazioa. Eta hemen daukazu, sailkatzeko puntu hauek, adibidez, nire estetika hobetzea, nire lehenengo lehentasuna bada, hemen klikatuko dut lehenengoa. Nire errendimendua hobetzea, nire bigarrena bada, hemen klikatu, eta arrebez bada, aldatuko dut. Baina ez da posible ipintzea lehenengoa guztietan, ez du baimentzen. Gero bukatzerakoan galdetea esango du txarto eginda dagoela. Orduan, eta gero zein garrantzia dauka kirolarientzat hori. Horrela jakingo duzue zein motivazioarekin joaten dira entrenatzea indarra. Gero beste aldetik, zer den oraintxe bertan aldatu nahi duten, edo zergatik aldatu nahi duten, eta hemen badaukate haiek momentu honetan pentsatzen dutena adierazteko, eta gero beste aldetik eskatzen diegu bebai konpromisoak. Gogoratu hau dela, prozesuan kirolariei parte aktiboa egiteko. Orduan hemen daukate bebai zein konpromisoa hartuko duten. Nilekadora ohiturako baitzea, horrela jakingo duzu bebai zer espero, haien gandik. Eta gero bukatzeko, komeni zaigu jakitea hori lesioren bat dagoen, ala ez, eta haiek klikatuko dute hemen. Horrela, aukera izango dugu gero, behin jasota informazio hau, beraiekin elkartzeko pertsonalki, eta jakiteko zehazki nola moldatu entrenamenduak, edo zein gauza kontuan hartu. Pentsatu hau, tresna hau, egin beharko duguna da kopiatzea hemendik, kopiatzea hemendik, eta bidaltzea kirolariei. Karo, hori egiteko ja daukagu lehenengo oztopoa. Eta izango da, datu pertsonalak babesteko legea. Orduan, oztopo horri aurre egiteko, zer daukagu hemen bebai gure tresna digitalean? Daukagu hemen dokumentu bat, pribatasun politika, non zuek horiz, ikusten duzue horiz dagoena, hori beteko duzue zuen erakundearen izenarekin, zure klubaren izenarekin eta helbidearekin. Orduan, dokumentu hau dago adingabeko gurasoei bideratuta, eta behin hori eginda, aukera izango dugu eta behin sinatuta, hau behin gurasoek sina desaten egiten dugu,
eta haiek behin sinatuta aukera izango dugu bidaltzeko eta biltzeko galdetegian biltzen diren datuak, bale? Bale, orduan ja badaukagu hasierako balorazioa, bale? Gutxi gora bera, gehien interesatzen zaiguna da zein den kirolarien motivazioa, gero jokatzeko horrekin, informazio horrekin gero entrenamenduetan, aukera daukagu jakiteko nola motibatu pertsona, oie, gogoratu zertarako egiten ari zaren, edo gogoratu zure konpromisoak, venga, animo, bai? Bale, gero badaukagu beste galdetegi bat, kasu honetan entrenamenduaren jarraipena egiteko, eta hemen klikatzen badugu, hemen izango dugu aukera, gure entrenamenduak erregistratzeko, baina nork erregistratuko du? Kirolariak. Osea, suposatzen da entrenamenduan egongo direla mugikorrarekin, batez ere atsedenetan, betetzeko hemengo galderak. Alde batetik, hasiko dira zein klubetan entrenatzen duten, azaltzen, gero lehen esan duguna, jakiteko nondik atera informazioa, sailkatzeko informazioa, eta errezago lortzeko, bere haien izen abizenak, eta nik gomendatzen dut beti egitea honako hasierako test hauek. Alde batetik, jauzi horizontala, hori metro batekin egiten duzu, eta erabiltzen duzu beroketa egin eta gero egin dezakezue froga, egin ditzakezue froga hauek, adibidez, jauzi horizontala izango litzateke ikusteko hanken indarra nola dagoen, eta dinamometroa, hori bai, suposatzen duela inbertsio bat egitea, dinamometroa batez ere da eltzea neurtzeko, eltzearen indarra neurtzeko, eta horretarako erosi beharko duzu dinamometro bat. Momentu honetan Amazonen bidez erosten baduzue, izango dira 30 euroko, nik uste dut, 30 euroko gailuak daudela momentu honetan. Baina dena den, ez badaukazu dinamometroa, hori izango litzateke ikusteko besoen indarra, jauzi horizontalarekin gutxi gora bera egin dezakezue. Zertarako planteatzen dira bitez horiek? Batez ere jakiteko nola dagoen kirolaria saioa hasi baino lehen. Zue pentsatu, jauzi horizontala egiten duzuenean, egiten ari zaretela da, edukitzea datu bat konparatu ahal izateko hurrengo saioetan. Hurrengo saio batean ikusten badugu jauzi horizontalaren luzaera txikiagoa dela, horrek esan nahi du, kasu horretan, kirolari hori nekatuta dagoela, edo gutxienez, ez dagoela aurreko saioan zegoen moduan. Orduan, horrekin bebai jakingo dugu zein eragina daukan guk proposatutako entrenamenduak. Askotan, jaitxiera, esan nahi dut, ikusten badugu jauzi horizontalaren luzaera hori askoz txikiagoa dela, jakin beharko dugu saio horretan intensitatea eta errepikapenak eta seriak moldatu beharko ditugula, zeren eta kirolaria nekatuta baitago. Eta horrela bada, kontu handiarekin egon beharko gara ez lesionatzeko. Eta gero saioaren atal nagusia oso erreza da. Guk proposatzen duguna da eredu motorrak erabiltzea. Daukagu indar ariketa guztiak sailkatuta eredu motorren arabera. Orduan, alde batetik daukagu tiratze horizontala eta hemendik haiek aukeratuko dute zuek proposatutako indar ariketa egun horretarako. Eta orduan daude aukera asko. Printzipioz, antolatuta daude erregresio batetik progresio batera. Eta horrela daukagu, ariketa guztiak, hemen aukera ditzakezu zenbat serie egiten duen egun horretan, zenbat errepikapen egiten dituen serie bakoitzean, eta gero esfortzuaren pertzepzioa edo alaginaren pertzepzioa. Behin bukatuta serie guztiak,
pues 0-tik 10 sailkatu beharko dute haien sensazioak, sailkatu beharko dituzte. Eta orduan, hemendik 0 edo 1 izango litzateke, pues, esfortzua izan dela pues, oso lasaia, eta 10 pues, oso gogorra, gogorrena, hemen, Maximora iritsi naiz, eta ezin zuela gehiago egin. Eta gero, hemen badaude beste oharrak, adibidez, ariketari buruzko oharrak, pues ez dakit, erabiltzen baduzue goma bat, eta goma zen berdea, pues gero gogorarazteko gure buruari, pues zein intensitatearekin egin genuen, pues hor izango dugu informazioa, edo zenbat kilorekin egin dugu, vale? Edo ariketa nola egin genuen, behar bada bularreko kasu honetan, edo zein oharra, gero kontuan hartzeko urrengo saioetan hemen idatzi. Gogoratu, kirolariek beteko dutela, bale? Eta gero, bultzatze horizontala, pues gauza bera. Ariketa guztiekin, gauza bera egingo da. Hau, izango da erabiltzeko galdetegi hau, entrenamenduetan. Eta gogoratu, bakarrik esteka, behin kopiatuta, bidaltzen diezu kirolariei, eta haiek ja izango dute aukera betetzeko entrenamendu guztietan. Ez da beharrezkoa bidaltzea behin eta berriz. Ez, behin edukita esteka, hau da txantilloi bat, plantilla bat da, vale? Eta erabil dezakezue entrenamendu guztietan. Vale, pues jarraituko dugu. Bueno, ikusten duzuenez bebai, pestaina bakoitzean badago bideo tutorial bat, ni momentu honetan azaldu dudan guztiarekin, vale? Eta irakurri edo nahiago baduzue irakurri, pues hemen daukazue bebai transkripzioa, vale? Klikatzen duzue eta aukera daukazu. Bueno, 3. galdetegia. Ohitura osasungarriak. Galdetegi hau izango da ikusteko entrenamendutik kanpo zein ohitura daukaten gure kirolariek. Orduan, hemendik bebai kopiatuko dugu hemendik, bidaliko diegu kirolariei, eta haiek beteko dute. Data, alde batetik, zein klubetan, izena bizena, eta aukera daukazue esateko galdetegia hau betetzeko egunero. Adibidez, hemen daukazue atxeden ohitura osasuntsuak. Adibidez, oheratu zara afaldu baino 2 ordu beranduago, hauek guztiak dira aholkuak. Suposatzen da, idealena izango litzateke baietz erantzutea galdera guztiei. Orduan, honekin zer lortuko dugu, haiek kontziente izatea, zer den egin beharko dutena emaitza hobeagoak lortzeko, haien entrenamenduekin. Ez bakarrik indarrarekin, baina, kasu honetan, orduan, hemen daude, hainbat aholku. Oheratu baino lehen ordu bete lehenago gailu elektronikoak erabiltzeari utzi diozu. Hauek guztiak jarraitzen badituzue, aholku hauek guztiak, zuen loa hobeagoa izango da, zuen loaren kalitatea hobeagoa izango da. Hemen adibidez, haiek aukera daukate bebai hori ipintzeko, behin ikusita zer egin duten, bebai baloratzen duten nola egin duten lo. Batetik 10, gauza bera. 10 primeran ez datu naiz, indartsuarekin, guztiz berreskuratuta, edo gutxi. Eta informazio horrekin bebai, guri, begiraleoi, entrenatzaileoi, lagunduko digu, informazio horrek, jakiteko nola etortzen den kirolaria, entrenatzeko, deskantzatu oso txarto, badakit gaur moldatu beharko dudala entrenamendua, intensitatea behar bada jaiztea pizka bat, eta bar. Eta gero, egin dugu gauza bera, elikadurarekin, elikadura ohitura egokiak izateko, gauza bera. Hemen agertzen da, astiro jan duzu, janari bakoitzean proteina jan duzu, janari bakoitzean barazkia jan dituzu, gantxagona jan dituzu, eta bar, gauza bera. Gure helburua izango litzateke lortzea, gure kirolariek baietz erantzutea. Eta ez badakite zer den proteina, hemen ikusiko dute, irudi honetan, daukate zaikatuta behitu. Proteina, dira okelak, hegaztunak, magroak, arrainak, arrautzak eta lekaleak. Horrela bebai izango dugu aukera,
hori buruz hitz egiteko. Vale? Askotan ez dugu hitz egiten, eta finkatzen badira, zuek pentsatu, nerabeek finkatzen badute ohitura egokiak bere adinarekin, gero errezago izango da jarraitzea ohitura horiekin, bere haien bizitza osoan. Vale? Orduan, komeni zaigu, edukitzea ohiturak finkatuta. Vale? Eta gero, beste aldetik bebai, badakigu gaur egun, nerabeek jokatzen dutela, no? Pilo bat bideojokoekin, eta askotan ez dira mugitzen. Nire garaian mugitzen ginen bezala, bai? Naiz eta oso gaztea izan, baina. Eta asuntoa da hori, no? Hemen planteatu beharko diegu bai, jarrera desberdina hartzea, ez egotea eserita denbora guztian, vale? Eta gutxienez, 10.000 pausu, no? Badakigu nerabeentzat izango direla gehiago, baina gutxienezko horiek, vale? Haiek konturatzeko, askotan ez dira heltzen horretara. Eta gero, hemen galdetzen diogu bai, ipintzea, oharrak, no? Behar bada gaizorik egon dira, edo horrela izango dugu aukera egiteko jarraipen egoki bat, vale? Haien entrenamenduei buruz. Vale, 3 galdetegi horiek nerabei bideratuta, vale? Eta gero badaukagu hemen, vale, oso ondo hori guztia, baina nola antolatzen dugu gure saioak. Alde batetik, gure proposamena da eredu motorren arabera antolatzen. Orduan, hemen dauzkazue, eredu motorrak sailkatuta, bultzatze vertikala, bultzatze horizontala, tiratze vertikala, tiratze horizontala, enborraren zonaldea, edo guk deitzen diogu kore, abdominalak eta zutitzaileak, aldakari lehentasuna, eta belaunari lehentasuna. Vale? Eta sartzen bazarete, ikusiko dituzue, erregresio batetik, hau dago, ipinita, progresio batekin. Azten bagara pertsona batekin, nerabe batekin, proposatu nahi badiogu, nerabe bati, kirolari bati, esperientzia gabekoa, ariketa bat, bultzatze vertikalarekin, naiz eta bultzatze vertikala, adibidez, hau, oso zorrotzak bagara, ez da bultzatze vertikala, bale? Baina da ariketa multiartikular bat, non guk entrenatzen dugu batez ere, deltoidesak eta orduan izan alda aukera bat hasteko entrenamenduarekin bultzatze vertikala landu nahi badugu, bale? Eta gero, hemen daukazue aukera gehiago. Horrek esan nahi du gure lehenengo saioan, behar bada gure kirolari guztiak hasi berriak badira, hasiko direla ariketa honekin, eta gero, hurrengo saioetan aukera izango dugu, behin ikusita progresioa eta nola dauden haiek eta bere esfortzuaren pertzepzioa, aukera izango dugu ariketak aldatzeko, ordezkatzeko, hurrengo saioetan. Eta hori egin dezakegu ariketa guztiekin. Baina bai, hori dira ariketak, bai. Baina zenbat serie, zenbat errepikapen, zer egin beharko dugu? Hemen, ekarri dizuet meta-analisis bat, eta meta-analisi horretan zegoen bilduta nola entrenatu nerabeekin batez ere bere esperientziaren arabera. Orduan, hemen agertzen dira zutabe honetan hasi berriak, hemen tartekoak, ertainak, eta hemen aurreratuak. Orduan, ikusten duzuenez, hemen agertzen dira hainbat irizpide. Eta adibidez, edo hemen agertzen da maiztasuna. Zenbat aldiz entrenatuko dugu? 2-3. Astean gomendatzen dira 2-3. Azten bagara batekin, behar bada guk esaten dugu, eske 12 urteko gazte bati eskatzea, etortzea 2 egun gehiago, izango da, zuek ikusi beharko duzue bebai zein momentutan zaudete, kirolaren arabera, behar bada zaudete pretemporada batean eta aukera daukazue entrenatzeko gehiago indarra eta teknika egiten duzuena da entrenatzeak akotzen artean gutxiago, pretemporadan, edo zuek moldatzea zuen egoerari, hori dira gomendatzen dena.
emaitzak hobeagoak izateko. Gero volumena, zenbat ariketa. Guk proposatzen duguna, tresna digital honen bidez, da eredu motor bakoitzatik entrenatzea ariketa bakar bat. Orduan, zeuden zazpi sortzi eredu motor, egongo gara hor, tarte horretan, 6-8 ariketa. Gero, zenbat serie? Gomendatzen dira, beti esperientziaren arabera, bat edo bi serie, eta zenbat eta esperientzia gehiago, orduan eta serie gehiago. Hor daukazu ebe bai, zailkatuta. Eta gero, normalean, nik esan dudan lehen, gomendatzen da, entrenatzea gorputz osoa. Askotan pentsatzen dugu, no, eske nik, taekwondo behar bada bakarrik hankak garatu beharko ditugu. Zuek pentsatu, gure helburua dela indartsuago jartzea kirolariak. Eta horretarako gorputz osoa landu beharko dugu. Eta gainera gazteak dira, nerabeak. Eta gainera hasi berriak, kakotzen artean. Orduan, gure helburua izango da, nerviosistema optimizatzea. Konexioak nerviosistema eta giharren artekoa hobetzea. Haiek kontzientzia edukitzea, gure lehentasuna izango da teknika irakastea eta hobetzea adaptazio neuralak, nerviosistemarekin, gero transferentzia egin ahal izateko teknika entrenatzen dugunean. Baina gogoratu, nire ikuspuntutik, prestakuntza fisikoa edo indar entrenamendua askotan izan beharko da eredu motorren arabera antolatuta. Eta ez egitea, egingo dugu zerbait berezia, porque gero egiten badugu indar ariketa espezifiko kakotzen artean, esaten dut teknika erabiliz, keinu tekniko erabiliz, askotan behar bada, keinu horrekin gero izango dugu arazoak. Egia esan, guk askotan esaten dugu, entrenatu nahi badut golfen, makillarekin egingo duguna indar entrenamendua egiteko, hartuko dugu makilla astun bat, ez dakit, 10 kilokoa, eta egingo dugu kirolean egiten diren mugimenduak. Eta zer gertatuko da? Prezisioa galduko dela, adibidez. Eta behar bada, deskonpentsazioak sortzen direnak, kirol horretan, deskonpentsazio hori ez diegu emango erantzun bat. Orduan, guk egin behar duguna izango da entrenatzea eredu motor guztiak, gutxienez hasieran. Eta hemen hori da artikulo zientifikoetan agertzen dena, eta meta-analizi honetan esaten dena. Gero, ariketak batez ere izango dira multiartikularrak, eta gero bai, momentu batean zuek ikusten baduzue, beharrezkoa dela pertsona batentzat interesatzen bazaio gehitzea beste mugimenduren bat, hori zuen esku eta gehitu dezakezue, baina pentsatu eredu motorrarekin egiten diren ariketak guztiak direla multiartikularrak. Eta hemen agertzen dira intensitatea zein izango den, eta pentsatu intensitatea da kudeatu beharko duguna lesioak ez izateko. Eta normalean esaten da, kapaz bazara 10 edo 15 errepikapen egiteko, hemen, demagun, zuk esaten diezula pertsona zure kilolari 10 errepikapen egiteko, haiek aukeratu beharko dute pisua, goma, ariketa, jakiteko egin nahi badute 20 errepikapen kapaz izango direla. Zer esan nahi dut horrekin? Haiek egingo dutela 10 errepikapen, baina kapaz dira egiteko 20, baina guk esango digo, ez 10ekin nahiko. Zenbat ez da esperientzia gehiago eduki, hori, distantzia hori, zuk egiten dituzun errepikapenak eta egiteko kapaz zarena, distantzia hori murrizten da. Adibidez, aurreratu batekin, behar bada egingo du 6 errepikapen eta
eta pisu horrekin bakarrik jarraitzen badu faiora arte, bakarrik egingo ditu 10. Osea, hori gaur egun existitzen da kontzeptua ditzen dela RIR, que dira, zenbat errepikapen usten diozu egiteari. Pues hori izango litzateke RIR 4, ¿vale? Eta hemen izango litzateke RIR 10, ¿vale? Orduan pentsatu, zuen entrenamentotan, esaten duzuela gaur egingo dugu, 2 serie, 10 errepikapen, eta gero fijatzen zara, RP haiek aleginaren esfortzuaren pertzepzioa, bere pertzepzioa izango dela 5 inguru, ¿vale? 5, 6 inguru. Hori izango da, bilatuko duguna hasieran. Zenbat eta esperientzia gehiago izan, pues mugituko gara 5-etik 7 arte, ¿vale? Esfortzuaren pertzepzioa. Vale, eta gero daukagu hemen, hori, ikusten duzu, bai? Oraintxe bertan azaldu dudana, hemen daukazu, vale? Eta progresioak, ja, bueno, hemen daukagu abiadura oso garrantzitsua izango da, hasieran kontrolatzea eta horrezegatik egingo dugu pizka bat astiroago teknika menperatzeko, eta gero behin teknika menperatuta eta esperientzia gehiagorekin, pues, ahalik eta azkarren egingo dugu, vale? Beste aldetik atsedenak. Atsedenak hasieran izango dira minutu batekoak, vale? Batez ere hasi berriekin, baina gero kirolariak hartzen badute esperientzia gehiago, pues deskantzua luzatuko da. Eta hori da, vale? Ariketa mota, ja esan dugu, batez ere multiartikularrak, vale? Eta gorputz osoa landuko dugu. Gero aurreratuak direnean, urte bete ja eramaten dute entrenatzen, eta bar, aukera daukagu banatzeko gorputza, eta egun batean egiteko bakarrik adibidez beko atala, eta beste egun batean goiko atala. Bai? Eta hemen progresioak izango dira, pizkara zirkuitoak antolatzea, eta gure progresioak izango dira, gehitzea ariketa berriak, intensitate gehiagorekin, horrezegatik daude antolatuta infografian horrela, eta daukazue nahiko erraz, jarraitzeko. Baina beti bezala, aukera daukazue zuek gehitzeko beste ariketa batzuk. Hauek dira proposamenak, baina txantilloian aukera zegoen zuek gehitzeko beste bat, momentu batean. Pentsatzen duzuelako, ja beste pausu bat, edo zehatzagoa izango delako zuek bilatzen duzuen arako. Eta bukatzeko, galdetegi hori guztiak, nerabeek betetzen dutena, informazio hori joango da dokumentu zehatz batera, ez del batera. Adibidez, hasierako galdetegian betetzen den guztia, dokumentu honetan egongo da. Bale, bitu. Hemen, orain dago utzik, baina betetzen baduzu galdetegia, hemen agertuko da, haiek esaten dut, gure kirolariek bete duten guztia. Eta orduan, tresna hau, suposatzen da edozein begiraleak, edozein entrenatzailek bete alduela. Orduan, hemen agertuko dira kirolari pilo bat. Orduan, zer egin beharko dugu? Alde batetik saikatu beharko dugu, porque hemen pertsona asko betetzen badute, artxibo honetan agertuko dira guztia, eta guk sailkatu beharko dugu aurkitzeko edo topatzeko zein den gure kirolariek bete dutena, antolatuko dugu klubaren arabera. Eta adibidez hemen zuen kirolariek ipini zuten hori kluba zela kige, adibidez, eta enkondo. Hemen agertuko da kige, eta zuk egingo duzuna izango da hartzea, egingo duzu alde batetik hemen, sortzea kopia bat, zuretzat, edukitzeko bakarrik zuk, egin kopia bat, eta gero hemendik, kopia behin eginda, egingo duzuna izango da, ezabatzea hemendik, artxibo original honetatik, ezabatzea zure kirolarien datuak, Porque bestela geldituko dira hor, eta datu pertsonalak babesteko legea, ez dugu beteko. Ados? Eta hori egiten da, bebai, beste galdetegiekin. Adibidez, erregistroak, entrenamenduen erregistroak ikusteko, hemen ipini nuen nik adibide bat, nirekin, ipini nuen, zenbat jauzi
nire jauzi horizontala egun horretan, zein ariketak egin nuen, zenbat kilorekin, dago registratuta guztia, eta hemen ipini nuen, adibidez, pues, Kige kluba, no? Taekwondoko klub bat. Eskerrak eman nahi dizkiok bebai hori Kige klubekoek esperientzia piloto egin nuelako beraiekin eta testatu nuen edo frogatu nuen tresna hau, bale? Eta egon ginen, pues hori, gutxi gora bera 2 hilabete. Iaz egon ginen 2 hilabete hori frogatzen, eta aurten pues hobetu dugu pizka bat tresna, partekatzeko pues, edozein entrenatzailearekin. Orduan funtzionatzen du eta praktikara eramateko aukera erreala dago, bale? Pues hemen daukazu hori informazio guztia eta egingo genuke gauza bera. Beti egin kopia bat, zuek izateko zuen artxiboa zuen kirolariekin, eta gero hemendik beti kendu, ezabatu, bale? Utzik usteko dokumentu hau. Eta gero, azkenik, pues gauza bera, ohitura oso zungarrekin. Bale? Zalantzak badauzkazue, hemen dago bideo bat azaltzen duena, nik oraintxe bertan azaldu dudan guztia, bale? Pizka bat pues, jakiteko nola erabili aplikazioa, eta aukera daukazue, behitu, joaten bazarete, nik adibidez, hemen parkatu, ez da, sartzen bazarete arrobia.net, konkretuki daukagu hemen proiektuak, eta lehen esan dizuen moduan, hau izan zen euskara sustatzeko, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntzari esker egin genuen, eta daukagu hemen indarra neurtu ipintzen du. Eta hemendik, arrobia.net, proiektuak, indarra neurtu, klikatzen baduzue, sakatzen baduzue, heltzen zarete, oraintxe bertan erakutsi dizuedan tresnari. Pues nire partetik eskerrik asko, Parkatu luzatzeagatik, uste dut pizka bat luzeago egin dudala, baina orain izango da momentua zuen zalantzei argitzeko. Jon, hortik zaude? Bai. Arreta jartzen eguen. Eskerrik asko, Raul, nik uste dut oso eskerrak emateko modukoa eskaintza dela, tresna hau ere behar izatea, eta zoriondu nahi zaituzte, eta azken finean, mota honetako gauzak egitea, badakigu ez dela batera erreza, eta esfortzu asko suposatzen duela mota honetako, esan duan bezala, tresna bat denon eskura jartzeko. Baten bate animatzen den bitartean galdera bat egitera edo, ni galdetu nahi nizun oso gauza orokor bat. Arazo edo tresna tekniko horretaz aparte, eta saldu duzunaz aparte, esperientzia praktikorik izan duzue nerabeekin hau aurrera ateratzeko moduan? Galdera, azken finean, zergatik egiten dut? Segurazki deno dakigolako nerabezaroa oso aro komplikatua dela, eta beraiek nolabait konprometitzea, eta nolabait dinamika baten barruan sartzea komplikatu izaten dela. Gaur egun, badirudi gainera askoz komplikatua dela lehen izaten zena baino, gauza ezberdinengatik, eta esperientzia hori eduki balen behuzue, zenolako oztopoak eta zenolako laguntzak aurkitu dituzu esperientzia horretan. Bai. Pues behitu, kontatuko dizut. Lehen, ahaztu zait esatea, hemen guk egin genuena izan zen taekwondoko klub batean esperientzia piloto bat izatea. Eta izan zen 8 astekoa. Orduan, nola hasi zen esperientzia piloto hori? Kige, deitzen da, hori taekwondoko klubea dago Barakaldon, Kigeko entrenatzaile batek esan ziren arduradunak, egoitz,
Egoitzek komentatu zidan indarra entrenatu nahi zuela edo prestakuntza fisikoa egin nahi zuela taekwondo praktikatzen zuten kirolarientzat. Eta orduan egin genuena izan zen, oraintxe bertan azaldu dudana, praktikan jartzea. Hasi ginen hasierako pizka bat galdetegi batekin, gero planteatu genuen saioak, beitu, antolatzeko saioak, lehen ahaztu zait, egin genuen izan zen, inprimitu genuen horri hauek, plastiko batean sartu genituen, eta txokoak antolatu genituen taekwondoko gelan. Orduan, zegoen txoko bat, belaunari lehentasuna. Beste txoko bat, beste eredu motor batekin. Eta egin genuena izan zen, banatzea. Banatzea kirolariak. Batzuk zeuden, nik uste dut izan zirela laukoteak. Osea, 4 pertsona zeuden tiratze horizontalean, beste 4 tiratze vertikalean, beste 4 bultzatze vertikalean, eta gut egiten genuena zen, horriak zeuden lurrean, orduan haiek bazekiten, zein atal bete behar zuten hemengo galdetegitik. Adibidez, tiratze horizontalean bazeuden, haiek bazekiten, tokatzen zaigu, ariketa hauek, tiratze horizontal eta gainera, egoitzek proposatzen zuen, nire laguntzarekin, zein ariketa tokatzen zen egun horretan. Adibidez, gaur egingo dugu, azaltzen zen sokoka, eta gero, kronometro batekin, hasten ginen entrenamendua egiten. Gutxi gora bera, esaten genuen egiteko bi serie, lehen komentatu genuen irizpideak, komentatu ditugun irizpideak hemen agertzen direna. Eta, zer gertatzen zen hasieran? Teknikaren aldetik ezberdintasunak zeudela. Kirolari batzuk, ja zeukaten indar ariketa batzuk barneratuta, eta nahiko ondo, eta beste batzuk laguntza gehiago behar zuten. Eta horrezegatik, laukote osatzen genuen. Haien artean bebai, adibidez, entrenatzen zuen bitartean batek, beste batek laguntzen zion, eta apuntatzen zuen bebai zer egiten zuen. Denbora ematen genien, bebai, haien artean sozializatzeko eta hitz egiteko horri buruz. Eta entrenatzailea mugitzen zen, hobetzeko eta feedbacka emateko eta zuzenketak egin ahal izateko. Eta egia esan, hasieran luzatzen ziren pizka bat saioak, porque egia esan ordu beteko saioak antolatzeko, teknika menperatzen ez baduzu, eta hori izan beharko du gure lehentasuna adinekoekin, lehenengo teknika, eta gero ja egongo da denbora pizka bat hobetzeko intensitatea edo handitzeko intensitatea. Guk lerrokatu beharko dugu oso ondo kirolaria. Ziurtatzea bizkarrezurra zuzen dagoela, pelbisa egonkor, eta gauza horiek egia da, praktikan egiten ez badugu, zailagoa da egitea, ezagutzen ez badituzu. Horregatik, ez dakit, hemendik nik proposatzen dizuet, Jon, ausartzen naiz, proposatzera, ez dakit, saio praktiko bat, interesa badaukate, saio praktiko bat proposatzeko, kirol eskolatik, kirol eskolaren eskutik, eta ikusteko errealitatean nola egin alden. Interesa badago, nire partetik, nik egin nahi dudana da ezagutaraztea teknika hau eta ikustea benetan lagungarria izan dela. Vale. Eskerrik asko, Raul, eta bai, segurazki baten bat interesa edukeko duela eta zurekin harremanetan, Arrobiarekin jarriko dela harremanetan, eta, guek kirol eskolatik baitare ustez aukera izan genezakela honen inguruan esperientziaren bat bultzatzeko. Bai, badago galdera bat, agian izango den galdera bakarra, denboraletik nahiko estu gabiltzala. Kaixo, indarreko lanearen erabearen garapen fisikoaren maila edo momentua kontutan hartu beharko litzateke, berdin lan egingo genuke denekin, nik uste dut oso galdera zabala dela eta, nolabait espero genezakena, ezta? Nerabean adinaren araberako programazioa zelan kontutan izaten duzu edo nola baloratu egiten duzu? Bai, hori alde batetik normalean
esperientziaren arabera, porque behar bada, egongo da 13 urteko gazte batek entrenatu duena ja indarra, bularreko flexioak, sentadillak urtebete, eta badauka ja esperientzia bat, eta behar bada berak, esperientzia hori urtebetekoa izan da, eta ja egongo litzateke hemen, orduan, labur bilduz, esperientziaren arabera. Ez badaukate esperientziarik, osea, kontuan hartu beharko dugu adina, garrantzitsua dela, horrezagatik ipini dugu guk batez ere entrenatzeko DBH-tik aurrera, guk pentsatzen dugu gara justu adin horretan, artikulo zientifikoetan ikusten dena da, pues haiek ja eskema, bere gorputz eskema daukatela argiago eta momentu egokia izan aldela indarra entrenatzeko, eta gero beste aldetik, esperientzaren arabera, bale? Haien artean naiz eta adin berbera edo adin berdina izan, askotan ez daukate zer ikusirik, bale? Garapena bebai ezberdina da. Gu konturatu ginen, hori, geundela 14 urteko gazteekin, eta batzuk, ostras, bere garapena zen ja, helduak izango balira bezala, eta beste batzuk ez, no? Orduan, personalizatu behar da, eta esperientziaren arabera egitea. Eta hori, lehentasuna beti teknika, bale? Pentsatu guk askotan beldurra daukagula indarra entrenatxera, eta momentu batean egiten dutenean bularreko flexioak hori da indarrariketa bat. Edo egiten dutenean hori eskegitzen direnean parke batean barra batetik, hori da indar ariketa, ja bere pisua mantentza, eta askotan intensitate altuarekin bere gorputz pisuaren arabera. Orduan, nire ikuspuntutik, egin beharko duguna da, zailkatzea oso ondo zein indar ariketak erabiliko ditugu. Eta hori daukazu adibidez, proposamen bat, tresna digital honetan. Eta hastea, lehenengoekin, bai? Behar bada materialik gabe, edo gomarekin, eta mugimenduak izango dira errezagoak. Ez dakit erantzun diodan. Bai, nik uste oso garbi gelditu dela erantzuna. Horrela utziko dugu, zoriondu eta berriro eskerrak emanez Raúl Sánchezi aurkezpenagatik, eta eskerrak emanez baita ere, entzule izan zareten guztioi.